Kaixo eta izan zaitezte ongietorrian gure kanalera. Oraingo honetan 2023ko ekainean agerturiko azterketa baten ariketa bat ebatzeko dugu eta bertan ematen digute zuzen bat, R, isa gehi ken z berdin bat eta bi isa gehi bi gehi z berdin bi planoek definituta. Beraz, era orokorrean, ekuazio orokorra izango litzateke, zuzen honena, eta galdetzen digutena da kalkulatzeko R zuzenaren ekuazio parametrikoak. Beraz, orokorretik pasako dugu era parametrikora. Eta bigarren atalean eskatzen digute kalkulatzeko R zuzena perpendikularki ebakitzen duen eta R-ren kanpoko puntua den P2 bat 0 puntutik pasatzen den zuzenaren ekuazio parametrikoak. Orduan, lehenengo idatziko genuke zuzenaren ekuazioa eta bertatik pasako genuke era parametrikoara. Hor bi plano ditugunez eta bi planoen intersekzioa definitzen denez, R da bi planoen intersekzioa. Eta sistema bat egingo genuke, saiatuko gara isa, i eta z horietatik ez ezagun bat desagertarazten. Beraz, sistema idatziko genuke eta adibidez bi planoak gehitzen baditugu, hiru isa gehi hiru berdin hiru eta z desagertaraziko genuke. Eta bai inkognita edo, ez ezagun horietako bakoitzari edo isa, i edo z dei diezaieko lambda. Kasu honetan isa berdin lambda egingo dugu eta isa guztiak jarriko ditugu lambdaren menpe, lambdaren funtziopean. Orduan horrela i lortuko genuke, i batken lambda izanik, isari lambda deitu diogu, eta i beraz gelditzen da lambdaren funtziopean, batken lambda. Eta isa eta i horiek ezagututa, ordezkatuko genituzke lehenengo ekuazioan adibidez, isa gehi ken z berdin bat ekuazioan, eta lambda gehi batken lambda ken z berdin bat. Eta z horrela lortuko dugu 0 dela. Beraz, ekuazio parametrikoa horrela geldituko litzateke. Isa berdin lambda, i berdin batken lambda eta z berdin 0. Honek esan nahi du zaren balioa beti 0 dela. Hortik atera genezake vektore zuzentzaile bat, norabide vektore bat. Minus bat, 0 vektorea. Eta horiek dira lambdaren koefizienteak besterik ez. Gero puntu bat ere atera genezake. 0 bat, 0 ez. B atalean eskatzen digute S beste zuzen bat R-ren perpendikularra dena eta gainera R barneratzen duena. Eta ez bakarrik hori, baizik da P puntutik pasatzen dena, ez? Orduan, hiru baldintza horiek betetzeko gure baldintza analitikoak finkatu behar ditugu. Eta nola lortuko dugu perpendikulartasuna? Hor lortuko dugu Q puntu generiko bat zuzenarena, R zuzenarena. Eta horretarako hartzen ditugu justo parametrikoan, era parametrikoan lambda, batken lambda eta 0, ditugun isa, i eta zaren balioak. Eta gero P beste puntu kanpoko, R zuzenaren kanpoko beste puntu hori, kontutan hartuz, QP vektorea eraikiko dugu, biken lambda, beren koordenatuak kuren koordenatuak egingo ditugu. Biken lambda, lambda bakarrik eta 0 izanik, ez? QP vektorea. Q da zuzenaren edozein puntu eta P da kanpoko puntu bat, R zuzenaren kanpoko puntu bat. Eta beraz, S eta R perpendikularrak izan behar dute U norabide vektorea R-rena eta QP vektorea, zuzenetik
P kanpoko puntura doan vektorea, den produktu eskalarra edo biderkadura eskalarra 0, nulua izan behar du. Horrek markatzen digu, horrek finkatzen digu perpendikulartasunaren baldintza, ez? Vektorea, lehen esan dugu bezala, bat minus bat 0 izango da, ez? Norabide vektorea R zuzenarena. Eta QP vektorea hor daukagu biken lambda 0. Beraz, biderkadura eskalarra edo produktu eskalarra badaukizue, gelditzen dela bat bider biken lambda, osea, isaren osagaiak biderkatuz, eta iren osagaiak biderkatuz, eta z osagaiak biderkatuz, eta batuz, hiru biderkadura horiek batuz. Eta horrela lortzen dugu, bat bider biken lambda, ken bat bider lambda, gehi 0 bider 0, ez? Beraz, biken lambda, ken lambda, izango nituzke, biken bi lambda, berdin 0. Eta hortik lambdaren balioa, beraz, bat, lortuko dugu, ez? Lambdaren balioa, lambda isolatuz, edo Lemaiako ekuazioa da. Lambda bat. Eta lambda bat balioa ordezkatzen badugu QP vektorean, bat 0 vektorea geldituko zaigu, eta Q puntua, adibidez, bat 0 puntua izango litzateke. Honek esaten digu zein izango den S vektorearen vektore zuzentzailea. Izango da, bat 0, hain zuzen ere, eta S zuzenak pasar du P puntutik, beraz, hor daukagu S zuzenaren ekuazio parametrikoa. Bi bat 0 puntua eta bat 0 mu-ren koefizienteak. Bi gehi mu, bat gehi mu eta 0, geldituko dira, isa eta zeta. Gogoratu, lambda erabili beharrean, mu erabili dugu beste zuzen badelako, ez dela R zuzena. Ez delako R zuzena izango. Orduan, beste zuzen baldin badakagu, normalean aldatuko dugu parametroaren letra, ez? Egia esan edozein letra erabil daiteke. Baina, komeni da, bi zuzen daudenean aldatzea letra hori. Beraz, hau da, bigarren ataleko emaitza, ez? Kalkulatu dugun zuzen berri hori. Eta orain ikusiko genituzke bi zuzen hauek nola gelditu diren, eta ze itxura daukaten hiru dimentsioetan, espazioan. Hemen bakizue hiru dimentsioetan ari garela, denbora guztian horregatik ditugu isai eta zeta koordenatuak, edozein puntu, edozein vektore, edozein zuzen, edozein planorako. Eta ikusten dugunez, hau R zuzena da eta P kanpoko puntua. Hasieran testuan eman digutena, eta hor agertzen dago horriz kalkulatu dugun S zuzena. Ikusten da perpendikularra dela eta P puntutik pasatzen dela. Horrelako azalpenak gustuko badituzue, harpidetu zaitezte, eta emaiozue, saka ezazue ikustatzen zait, botoia. Mila esker.